Egin genuen. Audio bat baduzu hortik? Bai. Atera audio hori, bukatzeko egiten dugu alako aurreko atalean bukatzeko egin genuen aldapak. Karri genuen Euskal Herriko aldapa bat, Mandubi. Bai, Mandubi mendate. Eta gure jarraitzaile batek argazkiak bidalizkigu Mandubitik eta audio bat bidali du. Eta honekin batera, eta ja bukatzeko galdetu nahi zut zure mendate gogokoena edo... Munduan edo hemen. Nahiago genuke... Euskal Herrian nahiago, baina nahi baduzu Italiako bota ezazu ere. Gehien bat da, gure txirrindulari zaleak beraien esperientziak edo kontatzeko. Orduan, aukera baduzu... Txindoki. Hemengoa, txindoki. Mendia ez, aldapa. Bizikletan, bai. Bizikletan igo daiteke. Gure zaleak bidali digu audioa bere esperientziagatik. Alessandro? Bueno... Hemengoa? Bai, zerbait igo dezuna edo... Ni... Lau azalean naiz. Orduan, ruta bat, Alessandro! Ruta bat! Egin dudana, tipo un anillo, Otxandio, Legutio, baina Barrazar eta bar. 25 kilometro. Hori egin duena... Nik ezpen Urkiola edo... No, Urkio mesedez. Urkiola... Urbil geratzen da, eta Otxandiotik? Bai, baina... Audioa Mandubikin eta mendik bai. Eskerrak eman kuadriagoari. Eta audioarekin bukatuko dugu, bere audioarekin. Eguno nik erretakoldo, txasi horrekako lagunek. Hemen hau, Joen Urbita, Mandubiko bentan. Gara aprotxaet, egun eguzitxu hau, bizikletan ibiltzeko, eta honaxa aprotxaet bai dut. Mandubiko portu hontan. Portu hau oso berezia da. Estetikoki, behazaineko pantanu ikuste baita. Bai, izazpiko mendile eta pikat behitu ezkeo erzila beira ere jarleizka. Hemen leku hau, bai, bizikletan ibiltzeko karreteran edo mendiko bizikletakin oso politia da, oso asekibili da. Azpetik jozkeo karreteraz ordu bete egitezu. 15 kilometro eta 500 desnibela. Eta baita mendiko ibilaldi egiteko ere, mendik jutu baitzea jizkitza, izazpida edo. Eta baita kompetizioi bera ere, hemendik pasatzeiek karrera asko bai bizikletan, haimar zubeldia, beste hau beste. Eta ez dela Dumusa teknik karreriko 33 kilometroa hemen dago, hano agune importantena, erdile. Eta mente hona juntatzea. Hemen taberna bat, restaurante bat bada baita, familiekin edo lagunekin bazkaltzea etortzeko eta beti aprotxatzen du. Tortilla pitxo bat edo kafe hartzeko, bultat eman ezkio. Eta hemendik luzatzen zuet gonbidapena, inoiz probaztuna gauna jotzen, aprotxatzeko. Oso leku asekibili, erresi jotzeko eta politia baita. Eta gero hemendiken baita, behazaina jetxileke, edo garineko barri joa baita, pantanuei aldatik eguztetik buelta bat emateko. Besteak beste, hoxe esan da danak, eskerrik asko, Iker eta Koldo zaziordeko nire lagunei. Azkenengo mezu bat emateko, eskerrik asko, pazientzia hartzen zuen kotxe guzti horiei, bizikletakin, eta eskerrik asko baita, bizikletan hartien elkarri laguntzegan beste danoi. Hori baita, bizikletan filosofia, así que beste gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jon? Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Alessandro, gaur txartxitxo bat hartzearen gurekin egoteko. Eta, bueno, argazkirik edo biali nahi baduzue, berak esan du, Legutio Otxandio aldetik, gaurkoan, mendaterik ez, gaurkoan lauan. Gaurkoan lauan. Hango pantanoetatik ibiltzen bazarete bizikletan, bidali guzue argazkia, audioa nahi baduzue, eta guk aterako dugu, hurrengo atalaren amaieran.